Kaixo artistak, presaudete errezeta berri bat egiteko? Gaur, gaieta osasungarriak egingo ditugu. Bai? Abena edo olo, bai? Zagar eta platano gaietak. Beraz, zer behar dugunetarako? 150 gramo, bai, oloa, abenarena, gatz pizka bat, 2 platano, 8 intxaurra, eta, bai, zagar konpota pizka bat, bai, tasa erdia gutxi gora bera. Beraz, zerekin hasiko gara? Lehenengo eta behin, bai, abena oloa, bai, gatz pizka bat kanela eta intxaurrak, bai, nahaztuko ditugu, baina lehenengo eta behin zer egin behar dugu. Intxaur horiek, bai, ireki eta txikitu. Beraz, magia egingo dugu dandana hemen nahazteko. Taran! Behitu nola geratu dire, baina, karo, oraindik ezin dira nahaztu, ezta? Orduan, hemen sartuko dut dena, bai? Hobeto txikitzeko, bai? Sartuko dut, bai? Oloa, abena. Lehenengo egingo dut, bai? Kanelarena. Sartu behar dira 2 koilarakada kanela. Txikitsuak, Zain handiak kanela bat dugunakoa den. Eta, 2 gatz izkatzito bat, bai? Eskukadita. Eta oraintxe txikituko dugu, bai? Prestatuko dut. Taran! Eta hasiko gara. Bai, ikusi. Ondo txikitu. A ver, ikusiko duzue planoa? Taran! Hortze dago planoa. Eta horrela gutxi gora bera, bai, oloa, abena, ondo gongo da. Eta orain, intxaurrak txikitu behar ditugu, ezta? Magia egiten. Nola txikituko ditudan? Zara! Txikituta. Horrela lagunduko diogu izajoari, ezta? Bestela lan gehiago egin behar du, horrela eginda. Ze, karo, gaur astelena da, eta berarentzako astelena biharamun. Copyright. Orduan, hortze sartuko dugu. Sartuko dut, zuek ikusteko nola txikitzen den. Mendator, zaporea sartuko dut. Eta, berriro, ezta? A ver, Epa, publizitaterik ez, Bilbao! Baskonia! Glorioso! Lan egin txikitu, gaietak nahi ditugu. Ea zelan geratu den, geratu da, txiki, bai? Eta orain zer egingo dugu, zein izango da bigarren atala. Hau ze prestatuko du, bai? Hemen utziko du, bigarren atala zein izango da. Banana hauek, konpotarekin, bai? Konpotarekin nahaztea. Beraz, prestatuko dut. Tirin! Eta orain platanoak poliki moztuko ditugu eta txikituko ditugu. Nola geratuko da? Tara! Ondo txikitu, bai? Ondo txikitu horrela, bai? Eta ondo txikituta, egingo da hor, bai? Ore bat, eta konpotarekin nahaztu beharko dugu, bai? Oraintxe no konpotarekin, bai? Taran! Hemen dago konpota.
Bueno, por cierto, nola egin dut konpota oso erreza, bisagar txikitu ditut, sartu ditut 33, bai, zentilitro uretan, bai, esaten da azukrea botatzeko, baina nik azukrea ez dut botatzen, egiten duena da, hiruzpalau datil eta panela pizka bat botata egozten dut, eta hauze, bai, bestela konpota erosi, oso erreza da, baina bisagarrekin tita batean egiten da. Eta orduan zer egingo dugu? Emotzi! Zer egingo dugu? Platanoarekin nahaztuko dugu, bai? Hortze, nahaztuta, bai? Eta miarekin ere egingo dut, bai? Ditu mia, eta ondo nahaztuko dut, bai? Ondo nahaztuta utziko dut. Momentu bat, begiratu, nola txikitzen nahi naizen ondo, nola nahaztu ondo, ze bestela banana, platano zati lodi batzu geratuko dira, jarraituko dut. Beno, uste dut gutxi gora bera eginda dagoela, eta orain, kenduko dut hauz ez da, kontu, eta botako ditugu. Eta poliki-poliki nahaztuko dugu. Eta egingo dugu, nolabait esateko orea, ezta? Gaietak egiteko orea. Joango naiz irabiatzen, eta oraintxe ikusiko duzuen nola geratu den, bale? Ontxe arte. Hortxe daude prest, labea, 180 gradutan prestatu behar dugu. Orduan, gaietak, bai? Bikoiarekin joango gara osatzen. Bueno, esaten da denetarik, nik koiarekin egin dudana izango dira gaieta lauak, bai? Horrela, gutxi gora bera. Horrela kalkulatzen dut, bai? Poliki-poliki joango naiz jartzen, bai? Ontxe arte. Taran! Bueno, zelan ikusten duzue? Gutxi gora bera ondo? Bale, labea 180 gradutan daukagu, eta oraintxe jarriko dugu. Bueno, labea prest dago, eta 25 minututan sartuko dugu. Ontxe arte! Hortxe egiten ari dira. Beno, listo, badaude. Aterako ditut, baina lehenengo nahi dut zuek ikustea, ezta? Zelan geratu diren. Begiratu, hortxe daude, eta oraintxe gutxi barru aterako ditut. Beno, eta hementxe daude, begiratu, nola irekitzen diren. Bai? Begiratu. Irekiko dut. Bai, ikusten, eta frogatuko. Zer gozo. Super gozo daude, Guztiz gomendagarriak. Egingo ditu zuzuk? Begiratu zenako testura. Testura hona daukate, ezta? Beste bat arte.